Udalerriko familia getxotarrek haurren unibertso hau euskaldunagoa izatera lagunduko duen Eusfera ekimen berriaren jardueretan parte hartzeko aukera edukiko duzuen maiatzaren 7tik 17ra. 0 eta 12 urte bitarteko umeen eta gaztetxoen familien euskararen erabileraren aktibazioa, sentsibilizazioa eta ahalduntzea lortu nahi dugu Getxoko udaletik. Adin horietan, gaztetxoek etxean eta kalean entzuten duten guztia erreproduzitzen dutelako. Eta horregatik, garrantzitsutzat jotzen dugu txikienen artean euskararen presentzia areagotzeko aurrera pausuak ematen jarraitzea. Beraien atmosferan, euskarak gero eta presentzia handiagoa izateko. Hori da Eusferak lortu nahi duena, eta horretan lagundu duten entitate eta eragile guztion esfortzua eskertu nahi dugu. Beraz, euskaraz jakin ala ez, familia gonbidatu nahi zaituztegu, etxean zein kalean antolatuko diren ekintzetan parte hartzera. Eta ez Eusferan bakarrik, baita aurrerantzean ere, txikienen artean aisialdia, kulturkontsumoa, erreferenteak, kirola, pantailak, etxeko hizkuntza, praktikak, euskaldunagoak izatera laguntzeko. Esan bezala, gure Getxoko aurrek gurasotaz lagunduta, maiatzaren 7tik 17ra bidai handi bat egingo diote. Bidai honetarako pasaporte bat edukiko dutik, pasaporte bakoitzarekin bidatuko dute planeta batera. Planeta ezberdinak egongo dira, planeta bakoitzan erronka bat egongo da, hori, umeek gurasoz lagunduta hauek egiteko, eta pasaporte honetako erronka bakoitza lortzerakoan edo, pasaportea zigilatuko dugu olako pegatina batekin. Hortan guzti bezala hori, erronka ezberdina daude, ipuinen planeta, pantaien planeta, eta bar, azkeneko planeta litzateke Euspazioen planeta ontxe gurekideak azalduko duena. Eta Euspazioetan parte hartzeko gonbidapena ere egiten dizuegu. Pasaportean bete beharko duzuelako. Eta zer dira Euspazioak? Euspazioak dira haur eta gurasoentzako euskaraz ondo pasatzeko guneak. Izan daitezke tailerrak, irterak edo jolasteko guneak. Euskarak izango du zentralitatea eta momentu atsegin bat euskaraz pasatzeko kalean eta herrian. Adibidez, parkean olgetan bereziak egingo ditugu, nor da nor jola zerraldoia kalean eginda, eta baita San Isidrotako jaietan irudien bingoan parte hartu ahal izango duzue.